Parrandan ibiltzeaz gain, urtean zehar Iruñeko peña gehienek konpromiso soziala erakusten dute. Brontzekoen kasuan urteetako lana egin dute gizonek eta emakumeek festa berdintasunean gozatzeko. Nos abrió la luz teklear en internet. Interneten emakumeak Sanferminetan bilatu eta agertzen dena lotsagarria da. A nuestro modo de ver vergonzoso. Baina hori salatzeaz gain brontzekoek saritu nahi izan dituzte festak berdintasunez bizitzen aitzindari izan ziren emakumeak. Iaz peinetako kide izan ziren lehen emakumeak saritu zituzten. Aurten musika kalean jo zuten lehenengoak goraipatuko dituzte uztailaren 11an egingo den ekitaldian. Sarituen artean, Elena Fraile, gaiteruen konpartsan lehen emakumea. Ni hasi nintzen anaiarekin, oso gaztea nintzen eta gainera emakumea, begirada eta galdera guztiak nire gain etortzen ziren. Elenak 1979an hautsi zuen emakumea baztertzen zuen idatzi gabeko debekua. Oianak beste muga bat gainditu zuen orain dela 20 urte bakarrik. Sanferminetan klarina jo zuen lehen emakumea izan zen. Uztailaren 7an prozesioan izan zen, eta bai, ibiltzerakoan entzuten nuen, begirat, klarina jotzen neska badago. Ez nuen gauza txarrak entzun, baizik eta hori sorpresa bai. La Pamplonesan ere emakume aitzindari bat izan zuten, Carmen Arias flautista eta txistularien artean Puy Rekalde izan zen lehena. Brontzekoek bultzatuta erakunde publiko naiz pribatuen laguntzaz ekoiztutako dokumentalean bildu dira 4 aitzindari hauen testigantzak. Berdintasunaren bide hori zabaldu edo ireki zuten emakumeen papera eta bizitza eta historia ezagutzera eman nahi dugu. Venga, txin-txin. Txin-txin.